Landa lana eta bizipena, hezkuntza premia berezien oinarri psikopedagogikoak. Lehen hezkuntzako gradua, 102 lehenengo taldea. 2025ko azaroaren 17an. Baiastra Handeka bozeramailea, Garrido Nahia idazkaria, González de Etxebarreitor koordinatzailea, Ordax Nahia idazkaria, Zaldua Peru hizkuntza arduraduna, Berniako Andramari. Arkibidea, 1. Sarrera, 2. Lanaren garapena, 2.1. Hizkuntza inklusiboa, terminologian erabilera, 1.1.1. Terminologia errespetuzkoa, 1.2. Irisgarrotasuna, oztopoak, parte hartzearen eragozpenak eta neurriak. 2.2.1. Lagungarria, parte hartzea, ahalbidetzea eta lagungarria. 2.2.1.1 lagungarria. 2.2.2.2. Oztopoak, parte hartzearen eragozpenak eta neurriak. 3. Bizipena. 4. puntua, ondorioak. 5. puntua, referentzia biografioak, eranskinak. 1. Sarrera. Lanen helburua ez da ulertzea, ze oztopo dauden gaur egungo gizartean pertsona guztien giza eskubideak bermatzeko, bereziki desgaitasuna duten pertsonen kasua. Horretarako aztertuko dugu nola ulertzen dut desgaitasuna gaur egun, eta zein terminologia erabiltzen dugun EAEko gizartean. Gainera, ikusiko dugu zer jarrera eta egitura sozialak sortzen dituzten desberdintasunak eta bazterketa egoerak. Azpi helburu gisa honako hauek ditugu. Desgaitasunaren inguruan dagoen ikuspegi soziala ateratzea. Pertsona desgaituek gizartean parte hartzeko topatzen dituzten oztopoak identifikatzea. Giza inklusiboagoa bat lortzeko proposamenak egitea. Erabilitako terminologiak eta oztopoak aztertuko ditugu eta azkenik lortu ditugun emaitzekin ondorio bat egingo dugu eta hobekuntza proposamenak emango ditugu. Laburbilduz, lan honekin gizarte bidezkoagoa eta inklusiboago bat lortzeko hausnarketa bat bultzatu nahi dugu. Bestalde, lanaren egituari dagokionez, lana 3 zatitan banatuta dago. Lehenik eta behin lanaren garapena egingo dugu, zati honetan. Gaur egun inklusiboak ez diren adibideak bilatuko ditugu eta ebidentzia jarriko ditugu. Jarraitzeko, oztopoak, parte hartzearen eragozpenak eta neurriak bilatuko ditugu. Eta geroago bizipen bat ikusiko dugu. Aurrekoari buruzko hausnarketa bat egingo dugu eta horrela ondorioak aterako ditugu. Azkenik biografia eta eranskina ipiniko ditugu. Azkenik esatea lan hau inklusiboa bihurtu nahi dugula, mundu guztia gurena eskuragarri izateko. Horregatik lana irakurriko dugu eta audioa YouTubera igoko dugu, horrela mundu guztia lana ulertzeko aukera izango du.